Hotzeria. Ahots sudurkaria. Arnasa hartzeko arazoak. Eta mukiak. Muki asko. Baina esango banizue gure sudur gorrituan ditugula gure babesak? Sudurra gure gorputzak dituen harresietako bat da, eta birusen eta bakterien edapena saiesten du. Baina zein da ezkutua? Alde batetik mukiak ditugu. Hautsa eta germenak bezalako partikulak harrapatzen dituzte gure biriketara helez daitezen. Eta bestetik besikula estrazelularrak ditugu. Hauek ez ezagunagoak dira, baina birusen kontrako errezeptorez eta molekulaz osatuak daude. Besikula horiek birusak erakartzen dituzte eta zelula kontaminatzea ekiditen dute. Baina noski, besikula horiek ahulgune bat dute. Temperatura. Sudurreko temperatura normalean 37 gradutan dago, baina hotza heltzen denean eta 32 gradu ingurura jaisten denean, besikula horien garapena 140ra jaisten da, eta virusekiko erresistentzia txikitu egiten da. Beraz, hotzak ez gaitu gaixotzen. Hotzak gure defentsak ahultzen ditu. Eta rinovirusa edo koronavirusa harrapatzeko aukera gehiago ditugu.